sutan da eta inor ez dagoan. Sua piztu da, sua piztu egin da, eta begiratzen denak hor. Mundua sutan da, eta inor ez dagoan. Sua piztu da, sua piztu egin da hor. Mundua sutan da, eta inor ez dagoan. Nork nahiko luke autodestrukzioa, hiltzen gaituztela denek badakite. Mundua sutan da denak begire, umen negarretan entzuten daue. Desespero bat da, desespero hutsa da, eta zarata egin da, ez da inoiz nahikoa. Limitean onda, etorkizuneko mina ereiten denunean. Ongi etorriak izan zaiteztela, desorekatik iesi zabiltzaten guztiak. Deitu dezagun da, hau bere izenaz. Zitzak zer dira da, errezegi hiltzen gara, ezer egitera. Nork nahiko luke autodestrukzioa, hiltzen gaituztela denek badakite. Mundua sutan da denak begire, umen negarretan entzuten daue. Ofensiba militarra! Ukaien, sarezke hutsa eta! Sua piztu da, sua piztu egin da, eta begiratzen denak hor. Menua. Urte betetxeak. Kantuak. Proiektuak. Herriko agenda. Eguraldia. Kultura. Asmakizunak. Eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Eguardion guztioi, heldura garaia azken irrati saiorako. Gu 6. begelako Laia eta Naomi gara. Gaurko saioan gauza hauei buruz hitz egitera gatoz. Lehenengo albisteak eta eguraldia. Ondoren urtebetetzeak. Gero txisteak eta asmakizunen erantzunak. Hurrengo 2. mailako peiori elkarrizketa. Azkenik 10 urten ondoren bagoaz horregaiti 6. mailako ikasle batzuei elkarrizketa egingo diegu. Albiste eta eguraldia. Kaixo, gu Maialen eta Noa gara. Albisteak eta eguraldiaren berri emango dizuegu. Albisteekin hasiko gara. 6. maila. Ekainak 19an 6. mailakoak mendarokoekin jolasak egitera joango dira. 5. maila. Atzo, mintzetako igerilekura joan ziren, eta ederki ibili ziren. 4. maila. Bihar igeritokira joango dira. 3. maila. Gaur igerilekura joan dira. Egiten duen beroarekin gustura ibiliko dira. 2. maila. Atzo Mendaron eta Deban abestu zuten, eta Debatik oinez itzuli ziren. 1. maila. Lehengo ostiralean saiobentera joan ziren. Eta hau guztiontzat, 20an oporrak hartuko ditugu. Orain eguraldia. Gaur bero handia egingo du, 28 gradu. Bihar gaur baino ere
bero handiagoa izango da, 30 gradu. Eta Saharan gutxienez 50 gradu. Eta fresko ibili nahi baduzu joan hegopolora pinguinoekin batera. Urte betetzeak. Kaixo, gu Adan eta Erika gara, eta guzti hauek zoriondu nahi ditugu. Lehenengo, ekainekoak eta ondoren udako urte betetzeak esango ditugu. 2 urte. Ekainean Klairenitz eta Paul. Eta udan Feraz, Gara, Indira eta Tiago. 3 urte ekainean. Dardan, Sofian eta Iseik. Eta udan Martin, Matias, Unai, Ezan, Iago, Mikel, Muhammad Atar eta Saadek. 4 urtekin ekainean Aiman, Jone, Amir eta Razan. Eta udan Aitana, Jasmin, Eneritz, Enzo eta Indira. 5 urtekin ekainean Fatima, Melvin Orlando, Txoruk, Ameda Bisma eta Lukas Amadok. Eta udan Paul, Aitana, Amir, Elian, Lukas eta Uiogozak. Lehenengo mailan, ekainean Josu eta Kautar. Eta udan Alain, Ibai, Laias Mateo, Israel, Laia, Mary, Shams, Dua Fatima, Ibon, Nagore, Nora, Maleak, Soufiane eta Valeria. 2. mailan ekainean Leila, Idaia eta Luziak. Eta udan Aroa, Altagracia, Eiren, Naroa eta Galak. 3. mailan ekainean Adnan, Kilian Kairo eta Nurrek. Udan Dilan Asier, Salma, Mohamed, Bania eta Guillamek. 4. mailan ekainean Jean-Pierre, Yasin eta Zarak. Eta udan Ian, Lucia, Alejandro, Amitz, Aritz, Roella, William, Beni, Darion, Israel, Keller eta Mariamek. 5. mailan ekainean Enetz, Maili eta Leire. Eta udan Daniel, Naya, Sondos, Libe, Sare, Astrid, Nayeli, Daniel, Markel eta Jurikek. 6. mailan ekainean Eider, Kalare, Ales, Laia eta Inesek. Eta udan Ekaitz, Helen, Julen, Lili, Sorour, Anas, Imran, Joel, Uxue, Eki, Enara, Aizea, Unai eta Josefek. Espero dugu oso ondo pasatzea zuen urtebetetzean. Zorionak guztioi! Imran naiz. Eta txisteak eta asmakizunen txanda da. Txiste hau ona da. Zer izara eman drinkatuari? Alpistea. Baina ez aldizun esan alpistea kanaioa antzatzela? Bai, baina kanaioa katuaren zabelean dago. Orain beste txiste bat. Ama, zer nahi duzu, Pepito? Kalean neska bat ikusi dut eta dirua eman nahi diot. Ene, Pepito, urrezko bihotza daukazu. Hemen daukazu dirua. Itxain, neska horrek zer esan dizu? Ba, zera esan du. Izozkiak, oso goxoak, txokolatezkoak, marrobizkoak.
Orain, asmakizunen emaitza. 1, 2 eta 3 mailakoen erantzuna borragoma da eta 4, 5 eta 6 mailakoen erantzuna izkia da. Kaixo, ni Jonander naiz, eta elkarrizketa txanda da. Orain dela gutxi Zeibekoa zaborari buruzko antzerkia egitera joan ginen gela batzuetara. Hemen dago 2. mailako Peio. Zer moduzko iruditu zitzaizun antzerkia? Ba, oso ondo egin zenuten eta oso ondo pasatu nuen. Zer ikasi zenuen? Ba, ikasi nuena da saborrontzietara bota behar direla. Eta saborrontzi bai, gauza bakoitza saborrontzi batera. Zer gustatu zitzaizun gehien? Ba, bi ume horiek saborra gaizki botatzen zutela eta saborrontziak saborra bota egiten zuela kanpora berari ezaion saborra gustatzen. Zuk ondo bereizten zenituen zaborrak? Ba, bai. Eta orain? Ere bai, oso ondo bereizten ditut. Eskerrik asko zure denbora gaitik. Bagoaz. Kaixo, ni Jarri naiz. Orain gure txanda iritsi da. 10 urtearen ondoren bagoaz. 6. mailako Elene, Ander eta Zarenentzako galera batzuk dauzkagu. Bere esperientzia kontatzeko. Kaixo Elene, tristel zaude herri eskolatik joatea gaitik, zer gaitik? Bai, herri eskola nire 2. etxea bezalakoa delako. Baldokazu gogorik institutora joateko? Bai, baina urduri nago. Ondo pasatu aldezu herri eskolan? Bai, oso gustura egon naiz urte hauetan. Hemen pasatu dituzun urte guzti hauetan, zer izan da gehien gustatu zaizuna? Edo gustura egin duzuna? Herri eskolan egin ditudan harreman guztiak oso politak izan dira. Eskerrik asko erantzutea gaitik. Orain, Ander. Kaixo Ander, tristel zaude herri eskolatik joatea gaitik, zer gaitik? Ez, beste esperientzia bat bizitzeko gogoa dudalako. Baldokazu gogorik institutora joateko? Bai, baina urduritasun pixka bat daukat. Ondo pasatu alduzu herri eskolan? Bai, lagun asko egin ditut. Hemen pasatu dituzun urte guzti hauetan, zer izan da gehien gustatu zaizuna edo gustura egin duzuna? Gehien gustatu zaidana beste herri batera egin ditugun txangoak eta igerilekura joan garenean izan da. Eskerrik asko erantzutea gaitik. Azkenik, Zare. Kaixo, Zare, tristel zaude herri eskolatik joatea gaitik, zer gaitik?
Bai, nire bizitzaren denbora gehiena eskolan pasatu dudalako. Bera lokazu gogorik institutora joateko? Bai, bueno, urduri nago, esperientzia eta lagun berriak edukiko ditudalako. Ondo pasatu alduzu herri eskolan? Bai, oso ondo. Hemen pasatu dituzun urte guzti hauetan, zer izan da gehien gustatu zaizuna, edo gustura egin duzuna? Egia esan da, egin ditugun txango guztiak izan dira. Oso gustura ibili naizelako. Eskerrik asko erantzutagaitik. Agurra. Aurten ez gara hemendik joango garen bakarrak izango. Amaia jangelako arduraduna ere badoa. Opor luzeak hartzera. Eta hauek denak lortuko ditu. Builaren ordez isiltasuna. Eguneroko borroka eta eztabaiden ordez lasaitasuna. Gaizki portatzen direnen ordez etxekoen maitasuna. Gurasoen email eta WhatsAppen ordez ordenagailua eta eskukoa zaindu beharrik ez. Kaixo, Amaia, zer modu zaude? Kaixo, Unai, oso ondo. Aurten ez gara joango garen bakarrak, zu ere joango zara. Faltan botako dituzu herri eskolako ikasleak? Bueno, pitxin bat bai, alde batetik, txintxuak eta jatorrek izan zeratela, hori beti bihotzian daramazulako. Eta beste aldetik, pitxin bat bihurria direnean, ero izan direnak ere, gogoko izango ditudalako. Izan ere, 30 urte izan dira. Urte asko. Ondo pasatu alduzu jangelako arduradun lanean? Beno, momento batzuetan oso ondo. On izan duena da ordutegia, atzaldeak baneko libre. Baina bezaldetikan, jente askokin egon izan naiz. Hau da, begiralazko izan ditut, 20raino iritsi dira, eta sukaldian 6 pertsona, burua uste pitxin bat eman didate, baina gustora. Azkenengo egunean, postre goxoa jarriko diguzu, ez? Nigati bai, baina nik ez dudanez agintzen hor, gogoratu, azken egunean pastelituak jan genitzuela, dainok, eta orain azkeneko egunean 20an ez dakit. Agian zozerongo da, baina mini dakidanik ez, Unai? Eskerrik asko galderak erantzutagatik. Zuei, ondo izan. Eskerrak eman nahi dizkiegu, Ander, Nerea eta Breixori. Nerea zuzendariari. Amaia, Josune eta Martari. Rebeka, Juan Cruz eta Mauri. Mireia eta Ander Etxebarrietari. Iñaki, Nerea Lago, David eta Peiori. Eta gurekin egon diren guztiei. Agur, agur, agur. Eta hurrengo ikasturtean bisitan etorriko gara. Aurten egin dugun zaborren banaketari buruzko proiektuaren barruan abesti hau sortu dugu. Gu ere munduaren alde.